taurera ateratzea gogorra izan, langileok grebadaleok entzuklar zalantza izpirik borroka hau irabazi arte greba jarraituta duguna. Ah!
zen diotzat, eta jasaren zina lanetaren zat. Greba zebilizuratik, greba horrekoera irakinen, eta aseguru honetan borroka jardunaldi izugarria lortu dugu. Asegurua, feminista ugarik erakutsi dugu mila arrazi daudela borrokatzeko, eta kaleak okupatu ditugu, baita feminismoz bete ere. Gule batean, gune feminista ezarri dugu, hemen gauera esateko, eta gure gauzak entzunerazteko. Iriko duetan eta lurraldeko herrietan ere antolatuta gaude. Eta horren eta erakusle dira, auto gauzo eta herri asegurua zehar egindako mobilizazio eta ekintzak. Zuek zarete mugimendu feministaren biara. Zorionak denen! Gorakuntzaren indarraen irakusle dira, esaterako 227 greba egun dara matzaten Gipuzkoako erresidentziako langileak. Hezkuntza saileko garbitzaile azpikontratatuen greba, eta iaz egindako Donostiako etxez etxeko langileen greba. Haiek argi dute, borroka eta antolakuntzarik gabe ez dago garaipenik. Ez dugu berdintasun formalik nahi, ez kamugarik gabe kontsumitzeko, edo pertsonak eta lurraldeak esplotatzeko berdintasunik ere. Ez dugu munduko beste leku batzuetan eta gure inguruan emakume askoren esplotazioa sortzen duen errezetan neoliberalik nahi. Tokian toki jarduten dugu. Planeta osoko gure aizta feministekin konektatuta egoteak ematen digun ikuspegi globalarekin. Beso, aritu nahi dugu gure familiak sostengatzen ari diren etxeko langile migratuekin. Eta mai gainean jartzen ditugu emakume langile eta migratuak izategatik pairatzen dituzten egoera larriak. Zuriketa morean nazkatuta gaude. Ez dugu hitz politik nahi, benetako neurri, bitarteko eta politika feministak nahi ditugu. Gure borrokak ez du etenik, eta azaroaren 25ean indarkeria matxisten kontrako egunean erakundeei egindako exigentzia berdina errepikatzen ditugu. Zuek zarete gure miseriaren arduradunak, eta horren aurrean arduratsu jokatzeko exigitzen dizuegu. Los mismos derechos que el resto de las y los trabajadores, exigimos el reconocimiento del trabajo de cuidados, que forme parte del régimen general, que se establezca un convenio digno y que se apliquen derechos laborales dignos. Eusko Jaurlaritzari honakoa exigitzen diogu. Ikuspegi feminista duten aurrekontuak eta gizarte politiketan inbertsioa handitzea nahi dugu. Eskola kurrikulumak derrigorrez hezkidetzakoak eta inklusiboak izan daitezela. Ikasgeletan dagoen kulturartekotasuna zeharkakoa izan dadila. Hezkidetza eta berdintasunen eztea ezin hautazkoa izan, ezinbestekoa da. Thank you.